Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Arratsalde on, Maili. Iepa. Konta iguzu, zertan zabiltzen momentu hauetan? Oraintxe akitu dut batxilergoa eta orai uden lanian nahi naiz eta iraian unibertsitatean hasiko naiz. Zik hasiko duzu? Erderaz dago, lenguas y literaturas modernas. Ni oiek naiz, oiek urgizti, bide jaitaka, eta ez besterik gabe ikasketak bukatzen ari naiz, masteja euskal ikasketetan Baionan egiten ari naiz, eta momentu berean Bilapia Lizeoan, Liceo Katolikoan Baionan, irakaslea naiz, euskara irakaslea. Uste duzu hemen inguru polit batean bizi garela? Bai. Ikusten dugu baso hau, polita. Zure ustez, inguru giroari buruz badago ardura gazten artean? Ez dut uste. Baztan ere zaila da, Zela? Azkenean, ez dakit, nahi badugu autoen kontsumoa edo murriztu, eske ezin da, ze behar dugu leku batetik bertzera mugitzeko. Eta nola ikusten zu dagoela egoera? Nik ikusten dagoela gero eta makurrago. Horai dena dago horitu, leheno ez. Ez duelako Hoxe, ez du eurik egiten. Eta inguru giroa zaintzaren alde badugu mugimenduren bat? Talde ekosoziala. Eta lagun taldean edo lagun giroan, solas izate gai honen inguruan? Ez sobera biharran. Herri polit eta inguru ederra duzue? Ajunt, ene iduriko eskolegian edegena. Egan ebaitu hemen mendi inguruan bizi girela, bada parla eta hartzen mendi eta laglain ertean. Eta zinez iduritzen zait biziki polita dela, pixka bat plaza edo pixka bat beste egia baino pixka bat gorago duena. Aski edatua ere, itsasukaldera eta baigorrikaldera, eta ez besterik gabe, ustez bai. Inguru giroari buruz gazteak baduzue ardurarik edo? Inguru giroari buruz, ustez bai denek badugu, hala ere, badira hemen iztariak egian jaiten dutenak haiek direla iazko ekologistak, eta kontzientzia bat bai nolakoa ez dakit, baina bat uste denek badugula. Eta bai, ene ustez gehiago hemen bidarraiko egiaz mintzo baldin bagira, gehiago bidarraiko zentzu komunak pentsatzen duena, uste gehiago da behar direla
bidejeiko inguruak eta inguruak orokorrean, baina babestu edo adibidez topatzen dugularik bastan egekan bidejetik basten baita ere eta lata bat egeka baztegian, horrek bai sortzen duela, bidejeiteari sortzen diola kesu bat, ez dakit galdera hori izan. Eta nola ikusten duzu egoera? Bai bidarrai mailan, bai Euskal Herri mailan edo mundu mailan? Nire ustez pixka bat denak kontziente gira gertatzen ari denaz eta ez dakit gertatzen delarik sentitzen da, nire ustez klimaren aldaketa edo. Eta beraz, nik egin nuke bai, lagia dela egora eta behar direla proposamen egealak eraikitzeko desmartxak egin. Eta nire ustez bai, jendea inket edo lagitua izan daiteke nire ustez, bidegain eta eskualdean edo orokorki. Baina gero ea pausua ematen duen egealki gauzak aldatzeko, hori da egiazko galdera ustez eta ez dakitea egin oktara inoko lagitasuna bat. Eta orduan badago inguruaren zaintzaren aldeko mugimendurik edo? Inguruaren zaintzaren aldeko mugimendurik bidegain bertan ez nuke eganen, bakarrik hori sutatzen duen talderik. Eta justuki ingurumena bere horretan gaitzat duen edo problematika bakartzat lantzen duen mugimendurik bada Ipar Euskal Herrian, adibidez bizi edo izan daitekeena da hori, nire ustez. Gero ingurumenaren problematika osotasun baten baitan kokatzen duen antolakunderik edo mugimendurik ere bada, nire ustez azterketa batetik erantzun osoago bat eman nahi diona eta egealki ingurumenaren arazoari erantzu bat eman nahi dion mugimendurik bada ere Ipar Euskal Herrian. Eta gazteak hemen herrian solasten zarete gai honen inguruan, kanbio aldaketa klimatikoari buruz edo? Herrian berean, ez zaitu duritzen ez hainitz hortaz hitz egiten denik, nahiz eta zerbait gertatzen bada kistona hitz egingo den, baina. Eta egian problematika azaleratuko den egun batez, baina gero, irutzen zait biharamunean antzia izan dela. Eta zer da gehien arduratzen edo kezkatzen dizuena gai honen inguruan? Nire ustez, ostian esan dugun bezala, denak arduratzen gaituena, gure biziaren kalitatea mantentzea, ez klimak aldatzea justuki eta hori mundua ere munduaren bizi iraupena bermatzea. Orain kirol kulturarloa pastuko gara. Zaukera ditugu, bai Amaiur mailan, bai Baiara mailan ere. Amaiurren badago sokatira talde bat, lehenago egontzen eta orai berriz berreskuratu dena, eta gero bastan mailan daude eskubaloia, futbola eta rugbie eta pilota. Kirolan aukerak Bai, barra-barra. aukerak badaude. Eta kulturarloan? Amaiurren badago museo bat, gazteloen harpatu diren gauzei buruzkoa, eta
gero baztan mailan badaude dantza talde desberdinek eta hola, eta ez dakit, musika eskola ere bai, eta hola. Ikusten dugun bezala, hemen ere aukerak barra-barra. Eskolaz kanpoko ekintzarik edo baduzue kirola eta kultura arloan? Bai, badira kirol elkartea hainitz, gehienak, hemen gehienak ez, baina, badira pilota eta dantza egiten da hainitz, gazteak ezartzen dira hainitz dantzan eta pilotan. Eta gero, bai, badira ondoan rugby, futbol, taldeak, eta pixka bat egoalden bezala egin nuke gutxi gola bera. Eta nola dago antolatua? Norberak antolatzen ditu ekintza desberdinak edo gauza antolatuak dire? Bai, badira Frantzia mailako ligak bai pilotan, bai futbolean, bai rugbyan. Eta horiek dituzte antolatzen liga eta txapelketa eta guzi. Gero dantzari dagokionez, gehiago euskal dantzari dagokionez badira beste dantza klase batzuk ere talde batzuk badira, baina gehiengoa euskal dantza elkartea dira hemen eta emanaldiak edo gehiago beraz hori bai direla taldeek berek edo taldean saretzeak antolatuak. Eta musika arloan zerbait azpimarratuko zenuke? Musika arloan iduritzen zait badirela musikari andana bat Ipar Euskal Herrian. Badira musika talde edo batzuk eta aparte badira ere trikitxa eta panderoa adibidez ikasten diren toki batzuk. Hoja ez, bai, besterik gabe, musika bada ere. Aisialdia, bertako gazteek nola ematen duzue denbora librea, orokorrean? A ber, nik uste dut bakotxa gaten dela berera nik uste gehien bat. Eta ni adibidez uden nago lanian, orduan bertze gauza honitzik ez dut iten. Baina bertze gaztekin elkartzen naiz bestako batez ere eta guti gehiago. Eta adibidez lan iten ez batek, ez duen iten batek, honiztan zuladinakin, gazta honitzek ez duten lan egiten, gaten dira piszinara. Hemen ez dago pizzinik? Erreka. Errekara? Bai. Eta nola eta gaten dire? Presara edo bertzeaz, aurrek ere bai gaten dire beitiago zubi batera, horre ere badago putzi pixket, baina... Baina atzeko leku hona dire? Bueno... Ez eran sobera, gero bertzena aztorko diremen bastan argutzek, Ez, badaude leku hobiak, baina bueno... Nola sortzen dire harremanak, amaiurtaren artean? Gehien bat ohituren bidez, nik uste dut, azkenean inautetan eta hola eta bestetan ere bai elkartzen delaik herriko gazterie bakarrik, beti badago adin bet, sartzen direla gazte gehiago, orduen hor ja elkartzen gara denekin gehiago. Horren hemen, ez duzue kuadrilla bat adinke bezala? Ez. Da gehiago herriko kuadrilla? Bai, ni adibidez naiz nire adineko bakarra maiorren. Orduen, elkartzen naiz beti zarragokoekin edo gazteagokoekin. Eta ze hainetatik zainetara izaten ala igual? Batzuk bat uste 28, 30, ez dakit, segun. Bizi esperientzik asen horrero bai, Bai. Eta Pirinioen bertzaldeko jendakekin izaten duzu harremana? Ez sobera, baina egia da azken aldien indiren ekitaldietan torri direla iparraldetik dantzariek eta hola, eta Baztandarren biltzarrara ere bai tortzen dire bertzaldetik, iparraldetik haunitz ikustera eta hola, orduan,
Esoera baino pixket bai. Maili, Herriko gazteak orokorrean nola ematen duzu denbora? Zertan pasatzen duzu? Astea lanean egin nuke, eta gero asteburua, egia da hemen gaztea initzek pasatzen dutela ibiakoitza adibidez edo larunbata lan egiten, laguntzen haien artean adibidez etxea eraikitzen edo. Eta gero astea gehi larunbata adibidez lanean pasa ondotik, atxean besta beti. Besta, udan egiko bestak eta uzi. Neguan eta gehiago diskotekara ere joaten da Bidajeiko gazteria, Baiona kaldera edo. Eta gero igandea, ez dakit, jesakaz edo depende badiren gauzekin. Modu librea edo antolatua nagusitzen da? Bai, adibidez udan egiko bestetara edo bai, antolatzen dira gauzak egian artean eta guzi, baina gero badira momentu batzuk gehiago modu librean egiten duzu bezala diskoteketara edo joaitzen direnak gazteak. Eta ze aukera dituzu herrian aisialdirako kirola, mendia edo dena delakoa? Udan gazteak ni hori izan ez, gazteetan egiten ginoa, zera edo mendira joan edo egikara edo pilotan hartzera plazara edo trinketa bat ere Bidajein. Eta bestenaz ostatiak eta Bidajeiko ostatuak, jaten dugu batzutan gerkein Bidajeiko gazteak. Eta gero egitik kanpo hori, ez dakit. Eta ze ohitura daude elkartzeko? Iduritzen zait iparraldean edo gehiago elkartzen dela jendea, adibidez Bidajeiko gazteak elkartzen dela pertsona baten etxean aperitifa bat egiteko edola. Eta hori bai aski usu ala gertatzen da nire ustez besta edo ere abiatzen da pertsona baten etxean elkartzetik ez eta ostatura joatik edo. Eta besta egiteko? Eta besta egiteko gehienetan diskotekara joaten da Bidajeiko gaztea neguan edola, ez delarik beste deus aldiz badelarik besta bat edo zerbait antolatua dena, gehiago olako oztarra joateko ohitura duela egin nuke, udan bereziki. Eta ligatzeko? Ligatzeko egin nuke hori udan egiko bestetan, abiantzira beste ondoko egiko bestetara. Eta hori bai, besterik gabe, ez egit. Gero ere gazteak urtean zehar baldin badira ikasten beste toki batean, ostegunetan edo besta bakotsak egiten du bere dentokia. Ze ohitura daude hemen harremanak egiteko edo sortzeko eta? Harremanak bai egien artean, bai jendeen artean, egiten dira nire ustez gehienik edo lanaren bidez, edo hori komite edo egiko bestean bidez. Nire ustez horiek dira harremanak egiteko modu nagusiak besta ere. Eta zein da harremanen garrantzia ikastetxe arloan? Ikastetxe arloan, Jemezu unibertsitateak adibidez. Nire ustez garrantzitsua da egitea
hageman behiak jende behiarekin jende behiarekin edo nahi dut biderrikoa ez den jendearekin hagemanak egiteko modua da ikasten duzun tokira ikasten duzun tokian hagemanak egitea. Eta harremanen garrantzia lanean? Lanean egiten diren hagemanak ere biderritik kanpoko, nahiz eta biderritik hurbil leko jendea den gehienetan. Behar da usaian beti egoten bazira komunitate edo laborari komunitatearekin edo beti egiten bazira biderriko pilotari komunitatearekin. Hortik pixka bat kanpo hagemanak egiteko manera da lanean hagemanak egitea. Ez da egite. Eta harremanen garrantzia sare sozialetan? Berdin, jaren nuke. Sare sozialak manera bat direla, pixka bat hemen egiten diren biderrikoa hageman betikoetatik haratagoko hagemanak egiteko edo haratagoko jendearekin edo jende behi batekin hagemanak egiteko. Eta geografikoki zer eremutako gazteekin duzu harreman gehien? Hemen barneik aldekoak gehiago barneik aldekoekin hagematzen gira, ustez. Egitut biderriko gazteriak ezagutzen du, adibidez Ortzaizeko gazteria, Baigorriko gazteria bat eta hori agertzen da adibidez erruk bitaldearekin edo inguruko jeak dira eta beraz eskualde mailakoak gehiago. Sare sozialen eragina handia da, momentu hauetan? Bai. Ze zentzutan? Denek bat sare sozialak, edo gehienek. Mugikorrak kendu dio lekua elkar zuzenean egoteari? Igual bai, nik uste dut baietz. Eta, nola baloratzen duzu sare sozialen erabilpen hau? Positibo bezala, negatibo bezala? Nik uste dut positiboa izeten aldela, baina arraserreiz ere bai negatiboa izetera pasten aldela. Eta orokorrean zer erabilera mota ematen da? Nik uste dut oraintxe berian batez ere gazterien mailan negatiboa. Eta hau aldatzeko zerbait egiteko zen? Pues psikologoragan. Eta ulertu sare sozialetan kusten den erdi gezurre dela, eta hori onartu ere bai, eta hori identifikatzen jakin. Eta ze etorkizun iragartzen diozu sare sozialei? Ez dakit, edo aldatzen da beren erabilera, edo nik uste dut izeten aldirela arras toksikoak. Sare sozialen eragina handia da? Bai, ustez sare sozialen eragina handia da. Denek baitugu sare sozialak ustez biderrain eta orokorki bai, ustez ezakit sobera praktikoki ez dut hain erabiltzen sare sozialak, baina iduritzen zait bai gero bestan elkartzeko edo gaur egun premiazkoa dela deia jaman bat izaitea
izaiten aldela, deia egeman bat izaita sare sozialen bitartez edo iduritzen zaitu hola erabiltzen dira gehiago sare sozialak. Eta herrikoen artean komunikatzeko edo erabiltzen duzu? Komunikaziorako sare sozialak. Eta herritik kanpo dagoen jendearekin egoteko? Gehiago zentzurtan nion kanpora begirako funtzio batuk aitan dutela sare sozialek egunerokoan hitz egiteko mezu funtzioa betetzaz gain. Mugikorrak kendu dio lekua elkar zuzenean egoteari? Ustez, bai, ala ere. Ustez bai, gutiago hori bakarrik zenean gehiago erabiltzen zela zuzeneko behazketa bai segur da. Bai, besteik egiteko. Eta youtuberrak zer arrakasta dute herriko gazteen inguruan? Egiazki ez dut nahi sobra YouTubean egoiten, baina jaren nuke, bai, alere gazteenak ezakit, kasika aurrak direnak jaren nuke, hasteko bizkia txikia direla moda horiei eta... Eta badago norbait herrian bertakoa YouTube bidez edo ezaguna egin dena nolabait? Ez dut uste dakidanez ez. Eta ze etorkizun ikusten diezu sare sozialei? Depende ze etorkizun duen mundua gene ustez. Ezagit, biak mundua esplotatzen bada ez da YouTube egi izaten. Ez dakit, munduak hola baldin badirau, ez dakit, nakik egiten. Ezagutzen duzu Amaiur? Amaiur deian zona dut bai Amaiurren existentzia eta bai gutxi gora bera banakik jaiten nunden eta guzi gero Amaiurko neor ez dut ezagutzen eta Amaiurren bai gaztetan deia izan niz, baina behiki ez. Eta ze irudi duzu Amaiur herriaz? Amaiurri lotzen diodan irudia da Nafarroaren beherako hortan ukan zuen tokia ez, Amaiurrek bataila hortan. Eta badaukazue harremanik bertako elkarte gazte edo pertsonen batekin? Deus ez. Pirineon mugak eragin handia du mugan edo, bi aldeen artean? Bai, ustez Pirineoen mugak ustez gehiago gauge eragina duena da bi estaturen arteko mugak. Pirineoak gaur oto-ukaldi batez edo biziketa ukaldi batez pasatia dira, baina bai Pirineoak, ezagit. Eta desberdin bizi zarete bertako eta hegoaldeko edo Amaiorko gazteak?
desberdin bizi, ene ustez gutxi gora bera kultura berdintxua du. Gure bizi ez gauza bertsua egiten dugu hegoaldean eta iparraldean gero bai badira diferentzia batzuk. Normal, jateko tenoreari adibidez eparatzen manatzaio. Ederki, eta orain bai bukatzeko, gai xamurrago batera pastuko gara. Zure ustez, Amaiurko txoko ipoitenak zeintzuk dira? Nire guztez zait alkurruntz, lanot ez dagoela ikusten delako itxasoa eta dena, eta iduzki sartzen guztia arras poite da. Baina gero, pues, ez dakit, presa ere bai txoko poite da eta ez dakit. Bueno, nahiko deklarazio polemikoak, azpilkoetako batek erango zuen akurruntzeko kaskoa igual berena dela, baina, bueno, hor utziko dugu. Herriko urtanzareko egun sinatuak zeintzuk dire? Inautiak, bestak eta errebestak. Eta kanpoko lagun bateri, ez duena ezagutzen Amaiur, zer kontatuko zenioke zure herrian inguruan kontu mateko zein den duen xarma? Pues, naizta izen txiki eta bakarrik kale bat dela, pues ez dakit, dago betia bezala, ez dakit nola azaldu, baina... Peregrinos betia. Ez. Eta kanpoko lagun bateri, tortzen bazen ere egun bat pasatzera bertara, eguneko ze plan proposatuko zenioke? Pues, nik igual proposatuko nuke gatia lehenik alkurruntzera, eta hor, matia buelta bat, eta ez dakize, eta gero bazkaldu, eta gero kustian honbait iduzkia sartzen. Eta jateko adibidez, eramango zenuten igual bokatak edo? Guk eraman. Onjobile igual? Igual. Hortako urrian. Bai. Bidarrai hobekio izautu eta maitatzeko zer jakin beharko genuke? Zer jakin beharko genuke... Beharko genuke jakinen ustez bidegeik historian zehar ukan duen bilakaera, interesgarria baita, eta beharko genuke jakin Pirinoen bazterrean dela eta ze mendi baden, ze herri poita den, eta besterik gabe ez dakit gehiago. Bertzerri batetik heldu den gazte bateri, ze egun bateko plan eginen zenioke? Karriko nuke unabat gero depende arroaz, baina gehiago edo mendira ere emanen nuke, edo errekan bainatzera, edo arpeko saindua ikustera ere eman. Ze besteik. Bestetara karriko nuke egun batean, bestetako egun batera agian. Eta asteburuko plana balitz? Asteburuko plana balitz. Profitatuko nuke joaiteko aritzakunera berdin, pertsonalekin, horrekin erakusteko aritzakun, eta hori besterik gabe itzuli batekin eta... Bidarraiko trinketera gineak gira, hor ikusten duzen bezala hau da, trinkete biziki poita. Beraz, espeziala da bidarraita jentzaten ustez, baita txipitatik jendea hemen elkartu hori da ere, bidarrain jendea initzek pilotan jostatzen baitu ere. Eta hene ustez oroak pixka bat ezagutzen duten entzat, pilotari entzat edo aski ezaguna da edo bere txikitasunaren gatik eta
Eta atxamaitu dut bizi gozoa dela jostatzeko, teknikoa baita, tipia baita, eta hori besterik gabe mojuan ere behar pixka bat ezagutu, ez baita xal-xala mojua, eta posible da pilota pixka bat eskuin edo ezkerrago ateratzea behar lukeena baino. Ez besterik gabe hori bidarriko trinketa, bidarriko toki esanguratsua da, ustez. Eta hau bidarriko eliza da, egi plaza ondoan dena, egiko gain aipatzen duen hortan kokatzen dena. Bertan hori egiten dira mezak eta egiten da besta behi egiten delarik. Ondoan bada Barberaina hotela eta ostatua eta meza ondotik trago bat hartu nahi baldin badu jende kristauak hartzen aldu eta ez ostatu biziki gozoa ere. Bat amaiurko edo biztanle bakotsari eta zauzten nahi duzielarik bidarrei zautzerat eta ez du da bidarreitarrak amaiurrera gonbidatzearekin eta ez besterik gabe agurrero bat eta ikusiko garelakoan.